Entzute zain, ez? Ongietorri bero eta oso bat, ikasaro honetara, eskerrik asko, horrako interesara euskaratik. Euskararen bizio egitea, marko, diskurtso eta praktikarako aukera berriak pentsatzen. Zandian ueutikan, aurkezpentso bat egingo dugun, ueuko zer den, forma bezala azpimarratu behar da, ueu ez da EHU. Asko igual ba egizu zer den, baina ueu datu Euskal Unibertsitatean, igual ere funtzionatzen duena. 1980an sortu zen Ipar Euskal Herrian, eta ordutik etengabe sekulako jarduera akademikoa dauka. Hau bezalako ikastarrak antolatzen ditugu ueu, baina urte guztia zehar, bestelako jardunaldi ikastarrak antolatzen dira ueuren bidez. Jakingo duzu Euskal Unibertsitatea sortzeko ekimena hasieratik bertatik daukala ueu, eta hor jarraitzen du, argitalpegintzan ere eragin oso importantea da, euskarazko argitalpegintzan. Unibertsitatean oso erabiliak dira, karrera izera hainbat karrera ikaskeretan ueu argitaratutako eskubiduak, eta bat. Beraz, ongietorria, ikastarora. Pixka kokatzen aldea, sarrera txiki bat egingo dizugu, eta lega joan eta bien artean jarraibide praktiko batzuk emango dizugu. Ikastaronen nondik norakoak. Azken hamarkadetan, euskararen normalizazioan egindako aurrera pausoak agerikoak diren bezala, idatzita daude irakurgarri, eztabaidatu dira, agerikoak dira, aurrera pausoiek. Euskalgintzako agenten artean, gero eta aurrekortuago dago kontzientzia ideia, fase bat bukatu dela, bukatzean dagoela. Era bateko hitzekin, beste era bateko ezagutekin, baina han eta hemen topatuko dituzue, euskararen normalizazio prozesua halako bide gurutze batean edo dagoen ideia bai. Bi bakarrik ekarri dizkizuet, bilak ere EAeko, lehenengo abintzat bai, baina nahiko erakuskaren ilustratiboa irutzen zaskiko, ezta? Adibidez, eta hemendik aurrera zer agiria irakurri baldin baduzue, hezkuntza politika sailburu ordetzatik atera dena, holaxe esaten da, hasiera xamarrean. Azken 35 urtean, euskarak aurrerapen eskerga izan du Euskadiko autonomia erkidegoan. Herritarren artean, 300.000 hiztunetik gora irabazi ditu. Eta halaber, gizartean historikoki arrotz eta debeku izan dituen erabilera esparruetan toki hartu du. Hori ezberdinetan. 300.000 hiztun berri izatea lorpen izugarria da mundu mailan. Hemengo esperientzia erreferentzia da beste hizkuntza askoren biziberritzeko prozesuetarako nazioartean. Aurrera esaten dugu. Horrekin batera, beharrezkoa da egin dena aztertzea, indarguneak berrindartzeko eta hainbat esparrutan dauden gabeziak gainditzeko edo zuzendu beharrekoak zuzentzeko. Beste hitz batzuekin, baina antzeko joera ideiak topatuko ditugu, topaguneak argitaratzen duen topaberri aldizkarian, 2015ko maiatzean, Ika Bonarriz eta Euskalgintzako beste zortzikide ezagun batzuk, berrikusi berrikasi dokumentua argitaratu zuten. Eskuragarri dago, sarean, halaxe esatu zen momentu baina. Euskalgintzaren hamarkadatako ekarpena eta horrek komunitatearen hazkundean izandako eragina ageriko izan da. Baina era berean, azken urteotako datuetan geldialdi zantzuak nabarmenak dira. Segurazki, euskarazko eskolatzearen edapena izan da, ziurrenik, gure normalizazio, euskararen normalizazio egitasmoan ematen urratzi zenduena. Trebitzen gara esaten, hor, berezikin nabarmendu behar dela, euskaraz egiten ez duten gurasoek, seme-alabak, gero eta gehiago eta etengabe, euskarazko irakaskuntzara bideratu izana. Era guztietako motivazioek bultzata. Lan munduaren esparrura begiratzen badugu ere, segurazki hizkuntzaren lan mundua da, eta batez ere ea, lege esparruak lagunduta, lege markak. Hortxe, aurrera pauso kvantitatibo handiena topatuko dugu. Ez bakarrik langileen euskalduntzea, irakasleak, ez irakasleak bakarrik, eskoletako gainontzuko lagun. Baita erabileran ere. Adibidez, nagusiki erderazkoa zen,
erakunde bat, eskola, hori dela, 80. hamarkadaz erderazko erakunde bat zen eskola, ikastolak zaigu, eskola publikoa. Baina hor, poliki-poliki euskara indarra handia sartu da. Eta ez bakarrik herri euskaldunetan, baita erraldunetan ere. Baina, era berian, aurrera pauso adibideak eman behar diren bezala, geldia distantzuak ere asko dira. Lege babes ahula, Nafarroan, lege babesik ez, Iparraldean, kalera bilera datuak, ez aurrera eta ez atzera leku askotan, esparru askotan, eta eskolan bertan ere, aurroi proiektuarekin gogoratzen bazarete, erakutsi zuen eskolan ere, hainbeste aurrera duen esparru bertan ere, daudela gabezi kezkagarriak. Orduan, oroar, bai ez da genezak euskararen ezagutza eratzea, hiztunak eta erabilera esparruak ugarituko zituela pentsatzeak, ez duela espero adinako ibilbidea egin. Ikusten dugu, euskararen ezagutza portzentajeak gora egin du, nabardurak, gora egin du, erabilerak ez du alako joerarik erakutsi. Ez edabidetan, ez etxean, ez aizialdian, ez eskolako esparru batzuetan, eta ez da lagunduan. Orduan, horregatik ikastararen gai, zanetik horrein dela 30 ezarretako ikuspegi edo markoa zalantzan dago. Jakina, testuinguru soziala bera ere aldatu egin da. Eta garai batean eraginkorra indartsuak ziren diskurtsoak euskararen biziberritzeari buruz, gaur egun igual ez dira hain baliagarriak, hain eraginkorrak. Orduan, antolatzaileoi estenatoki honek interpelatu egin gaitu. Norantz eta nondik egin behar dira euskararen biziberritzaren aldeko aberin berriak. Orain arteko marko igualetan funtzionatzen jarraitu dezakegu, diskurso berriak behar dira. Balda. Ze praktika izango dira beharrezkoak hemendik aurrera? Ze harreman daude, eta ze harreman eraiki behar dira? Praktika, diskurso eta marko zahar, aprobetxagarrien, baina berrien arte. Eta, batera, honek buruan dugu zela, antolatu dugu ikastaro hau, eta zehazki helburu honek hartu dugu ikastaroaren helburu nagusi moduan, ezta? Batetik, euskararen normalizazioen inguruan dagoen ezagutza lantzea, elkarbanatzea eta gizarteratzea. Bigarren, euskararen biziberritzean orain arteko ibilbidearen hausnarketa kritiko egitea, esparru eta ikuspegi ezberdinetatik. Hirugarren, euskararen normalizazioan aurrera egiteko diskurtso eta praktika berria proposatzea, ez orokorra bakarrik, esparruz esparru bere bai, eta azkenik, euskararen biziberritzaren ikuspegi globala lantzea, esparruen arteko sinergiak bilatuz. Eta ikastaren alderdi metodologikoari dagokionez, hainbatoa, bai? Alde batetik, imaginetan dutaren jakingo duzuela, baina gogoratzearen, ikastaroak, hitzaldiak eta eztabaida saioak dituko dauz, bai? Ikastarori sarrerako hitzaldi batekin emango hasiera, eta hitzaldi honen helburua euskararen biziberritze prozesuaren ibilbide kritikoa bultza izango da, gaur egungo markoa irudikatuz eta ikastaroan zehar landuko diren gaiei sarrera eginez. Sarrera horren ostean, euskararen biziberritzeari esparru edukoiako beti ikuspegi orohartzailea duguan izan da, eta esparru bakoitzaren lanketarako adituen hitzaldia eta ikastaroan izena emango zuen non lan dinamika kombinatuko dugu. Dinamika honek askotarikoak izango dira eta gaian aditua den dinamizatzaile batek gidatuko dauz, eta dinamikonen helburua zein da. Hain zuzen ere, hizlariak planteatutako ideiak eta proposamenak zuekin lantzea eta elkarbanatzea, eta baita be, euskararen biziberritzerako diskurtso eta praktika erabilgarri edo berriak proposatzea. Orduan ikusten duzuen moduan, zuen parte hartzaileok ikasleok entzutera basatu eta ideia berriak eta hizlariak eskainiko duzko esanak hausnartzera, baina hausnarketa horrek apur bat lanean jarriko dugu eta danen artean saiatuko gara dinamiko horren bitartez pausu bat arago joaten, orduen apurretu egizta. Hitza, hizlarien hitza eta gure hitzabe euskartuko dugu. Orduen hitzeroten du lan egiteko gogoak bat etorri izena, bai?
Eta gero, itxaria emoteko, itxaria bat ingo dugu, eta azken itxaria honen helburua izango da, ikastaroan zehar laputako ideia interesgarriak bildu, eta era berean, hausnarketarako galderagarriak planteatzea, bai? Hau da, gu bere bai ikastarotik ideia barrikaz eta hausnarketarako ideia barrikaz urtekia, bai? Zarretako itxierako itzaldi horretan, zein mai inguruetan, galderetako tarte batek egongo da. Horrek dinamiketan be, egongo da zaberdik, islai ikasle bai, apur bat, elkarrizketa bat sortzeko, bale? Bale, hori apurret ikaskari dagokionean. Gero, karpetan badiko zu, ikaslearen gaineko informazio horria, bai, ikusten oso moduen, ordutegira deko zure atzekaldean, ordutegira apurret aldatzen da, bai, gaur eta gira desbardin izango direz, kafe eta bazkal orduak, orduan begiratu zuen, gaur kafea amaikaterbietan hartuko dugu, bai, goiko solaikoan, bai, goikoraikoan, eta eskumata berra dagoelako jol bat, eta bertan hartuko dugu kafea, eta gero bazkaltzeko, aukerokiko dugu danak alkargaz bazkaltzeko, baina ez direz egongo txartelak edo tiketak salgai, alkargaz bazkaltzeko interesa balko zuen, ingo duguna da, atzeten aldian, horri bat pasau, bai, eta horren zuen izena jarri, bai, garria edutako bakotzak horreindiko dugu bazkaile, baina, zuek ikusi, alkargaz edo talde txikitzu edo zurekara bazkalduko duzuen, bai, hori aukerateko zuen, baina hori, izena emotea bai da importantea. Gero bestalde, ikusten zu horra dagoela kamara bat, juteak interesgarria, itzaldiak eta mai inguruak grabatea, gero nire sarean jartzeko uste dugulako, ikastorrean bertaratu ez direzen pertsonape aukera politizioen ikieta, hori sarean badago, ikusgai. Eta horren, nahiz eta zuek esari nagartuko, bai gutik eskatu duzue horri bat paserako irudi eskubideena, badezpadan momentu batean horako estilo bat egiten badugu, zuen arpegiak agertuta problemarik ez egiteko. Horren, mesedez, beti zuen